Kaixo eta ongi etorri bi modulura. Modulo honetan landuko dugun gaia enpresaren gizarte erantzukizunaren inguruan sortutako kodeak eta ekimenak izango da. Dagoenekoz aurreko moduluan aztertu dugunaren arabera badakigu ja enpresaren gizarte erantzukizuna zer den, nola definitzen den, evoluzioak jasan kontzeptuak jasan duen evoluzioa denboran zehar eta enpresek norekiko duten erantzukizuna. Orain zer aztertzera goaz ondorioz? Ba, zer den beharrezkoa enpresek gizartearekiko erantzukizunez joka dezaten. Kasu honetan funtsezko bi puntu izango genituzke. Batetik, enpresaren gizarte erantzukizunaren balioak enpresan barneratu beharko dira eta bestetik, ba, egunerokotasunean edo eguneroko portaeran enpresek balio hauek implementatu ditzaten, ba, tresnak eskainik beharko dira. Honela, esan genezake, ba, horiek, bi puntu horiek lortu alizateko, ba, daudela planteatzen direla mundu mailan ekimen ezberdinak. Ekimen hauek mota desberdinetakoak izango dira. Batetik edukiko ditugu, erakunde publiko zein pribatuetatik eratortzen direnak, baita ere beste alor baten edukiko ditugu, ez gizarte erantzukizun osoari, baizik eta atal bakoitzari edo atal zehatz batzuetara bideratutakoak, adibidez, ba, giza eskubideen defentsa bultzatzen duten ekimenak, edo ingurumenaren babesa, edo lan baldintza egokien bermatzea, eta bar. Beste alde batetik eduki ditzakegu ere sektore konkretu batzuetara bideratuta, edo eskualde konkretu batzuetara bideratzen diren ekimenak. Eta azkenik eduko genituzke, enpresaren gizarte erantzukizunaren implementazioa edo gauzatzea helburu dutenak, bai kudeak eta lorrean, bai komunikazioa lorrean, eta bar. Guzti hori horrela izan da, ba, modulo hau planteatzeko orduan, lau atal bereiztea erabaki dugu. Lehenengo puntu batean, enpresaren gizarte erantzukizunean dauden ekimen desberdinei sarrera bat egingo diegu, eta ondoren, KPMG enpresaren lan batean oinarrituz, ba, hiru atal nagusitan manatu ditugu, aztertuko ditugu ekimen desberdinak. Batetik, egongo lirateke, enpresen aplikazioan edo enpresek erabiltzeko nazioarteko esparruan sortzen diren arauetagidak, enpresen kudeaketan erabiltzeko sortu diren arauetagidak, eta azkenik komunikazioan erabiltzen diren arauetagidak. Guzti hau interesgarria irudituko zaizuela espero dugu, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurren artean.